Zuek biok bikotea zeate, eta elkarrekin bizi zeate. Duela 5 egun, goizeko 4 zuen etxeko atea, kolpeka eta indarrian bota egin zuten, barrura sartu eta alaia esposatuta eraman zuten. 5 eguneko tarte hontan, ez dezue, elkarrekin egoteko aukerarik izan, eta oraintxe zaudete. Bata bestearen aurrean, isilik, baina zuen begiak eta eskuak hizketan ari dira. Bai?
duzu. Gainera alegin handiz, laguntza aldrebes ikusi, izan dut 11 aldiz. Baina nola esaten da, maitasuna alderantziz. Marraztea delitu da, eta ibil nadin kontuz. Maitasuna esango dizut, bi Espainia hauen talentuz. Goxo agurtuko zaitu, etxera joango naiz tentuz. Eta gaur lo egingo dut, hutsune bat besarkatu. Hutsune bat badaukazu, dena kasualitatea. Naiz izan liteken amets, haundi baten hankapea. Gustatuko litzaidake berriz etxera joatea. Arren etzazu konpondu gure etxeko atea.